Urola Italia. Oso ondo, Luke. Hemen zer da? Hemen. Loyola. Eta? Noa jutegia Loyolatik? Xamuxartaka. Oso ondo. Jarraitu bideai? Jarraitu bideai? Eta noa jutegia? Fuerte esan? Fuerte? Oso ondo. Eta gehiago? Eta gero? Bolzela. Oso ondo. Eta? Zezen plaza. Oso ondo. Oain berriro jutegia Loyolara? Eta hemendik noa jutegia? Zer dagoen? Ikastola. Zenbat ikastola daude? Non daude beste ikastola? Hemen? Eta? Hor zen. Gero? Ikastola nondoan zer dago? Hor zer dago? Atxitxe txabola. Eta atxitxe txabola nondoan? Zer dago? Txorroa. Bai, oso ondo. Eta aurrea? Hemen zer dago? Oso ondo.